Antzazure kotxe degingetzen joan egun hartan, nola, ordu arte ez gendun pasaizu honi ikusitea, bena ikieta oso laun egin zen eta txeguk eta abar, abek, neska osko horretan da gure txin askotan, ibitzen da gu abenin baita. Baina, hola, behin eldu izien nego, zau ginen garaien, alkarregin, harremanik ez gendun. Lantako bilera haietan da, antzazuko bueltartan kotxe barron, nire guztile laurok, da, hango elkarrezketa arekin da abar da, uste, nik ala sentitzen da, behoneke, ordura arte uste gendu baino gertuoko bezala sentitu ginela, nire baita, haure baita, geho, handik atzea, alkarana, juntatu egun, lehen alkarrekin gendun ikuspegi diferentik, eta uruztilea jundere abe bi neska beste neskalaun oso neska proiektu da, nahi lagun eta bilek eta joan, hemen dituk abek eta azeginen berreketan da, beste laun hori nahi laun egin juntzan, kotxin etxe eta hau nahekin da, handik atzea berrez urru jabetan ertzengo aldaute, bai ez da, bueno, nik baspare bagizu zizidan, arra beti balienteo izatea eta esan adion da, hone baitzeman. Ere ikuntzan ere, naiz da, gure gora berak eta izan ditugunde eta uzkeun da bar, nola neure aukeratutako lana nuen, zaila etzatein. Badakit, beste langile soil bat epaino askoze ordu gehiago eta logaltze gehiago ere gainazi didala, baina nik horiek sufritu gabe ditut, da sufritu gabe iteztan lan bat ez da zute zaila danik. Nik dagoetana da oso garbi, gu bertsotan dutil gazte-gazti hasi ginen nien, garai hartako bertsolaritza, guk lehengo bertsolaritza zarra zautzen du bastante gertutik eta gure gurasoi entzunda eta tabernako bersota apustu hitzakin moztu berreko da gaizki izan behar bazan gaizki izan hola egurra alkarrekin bersotan itizan garai gure zautzen nuen. Biskat entzunda eta gero gure gurasoi eta entzunda eta bar. Eta gero bertsolari handi horiek ibiltzia irrika bai, dude hondik gabe, eta basarretu egin, baina aldi berien alako izu pixkate bai, jodi mozu guri egurra, ze hori. Berez bersua nor gehiagoka bai da, ordua mati bat eta gaur ere bai, gaur ere bersolai batek, albaldi mo besti baina berso gehiago botatzeu hori da. Eta nor gehiago apustu hortan, leheno nola muturreaino ematen ziren kaso batzutan apustu horiek, eta gure genduken guk, guri emozio egurra zaharroiek eta bar. Eta gure esuste atseginerako noski, guri eintziuten harrera gaztiei, bai ustapedik eta bai basarrik eta gehoxo lasarte, lizaso, jende horretan aborduko pixkat, bestolai izan zirenak, hartu genuen hola goatartin bezala. Torri, basarriko ondagoanik. Torri Marol, ingo dut zailo tajuzkua, nire ziko nahi dezuz egi lasai. Dago ingo dut puntutan buelte bat eta Donostia gine, Donostia txoroa behi. Donostia txoroa behi, bela esek gitu emengo lanak. Guzu zeharki engainago joan da. Eta ze hori, irudi hori eta abar da. Oztapi direzan oso laun gozua launantzat. Gehortzetan azitekon, askotan zirike eta egurre eta bale, baina. Eta orduan, hain impresio ona eta naturala jasono nik handik, nik ez detuzte gehoztika nire zubile, haiek nahi intzietena beste atzuiti beste zein indetanik, nire ibili horretan. Gaur dauen maila, gaur dauen aukera eta gaur dauen bertsolaritzan nibela ikusita guztiet hemendik aurra emazo gehiago ingo deula mesede baino eta nik uste bere garaian gauzak emozten jakiti jakaini egin behar duela eta bertsoekin gozatzen ondik jarraen nuke, urte batzutan, txapelketa dila, beste ozer gora bera dila,
baina neu plazatan ibiltzi aurre beti izan joni plazai alako izu puntu bat eta bar, eta hori edadin aurra junala ez da gutxitzen, eta nahi etor nerbiedanak egin ibili baino, patxaran beste lego batetik behiratu berzola itzari. Ez di, izaten egundanak eta saiodanak atseginak, baino gozamenetik asko gehiago du, sufrimendutik baino. Bestela ez da biltzeko emizte urtien. Goierri, egin esan, besta zurik hileitatik, Goierri goitzarako dalako historia hau, baina gu berso munduan bizkat ibiltzen hasi ginen egin da, azpitiko sakan ontzate bizkat ateatzen hasi ginen egin, gure lehenbiziko berso egin jolazieteko toki garrantzitsuena Goierri zen. Bai, Goierri agortzen Zaldibi, Saturdi, Gaintza, inguru hortan, da geho, Gabiri. Goierri izan du bertsoarekiko alako zea bat, miresmen bat eta bestuntza giro berezi bat. Eta euskal kulturantzat orokorrine bai. Da Goierrin betitik sentitu naiz eroso. Goierrin laun asko izan ditudalako noa bintzani, ez da behaz esango niretik.